Bueno, algunos, Joseba, ni zure tokaio naiz, Joseba, bai, La Mariano, da gaur hemen gure Bergarako denda atarian, eta nahi dizuet erakutsi nola egiten den Debagoienako opil berezi bat. Eta ointxe jungoea, obradorea, ikusten nola egiten den. Ongi etorri gure etxera eta gure obradorera. Bueno, oin erakutziko zuet nola egiten den karapaixo goxua. Baina aurretik nahi dizuet konta pixka gure nundi nolakoa izan den ogizunekoa. Okindegi hau iriki izan 87. urtean, eta iriki zuten zazo hartako panifikadora bat itxizaneko bostokin aurretik ere elkarrekin lanien ibili zienak, eta, bueno, gehatu zien lanik gabe, eta pentsa zuten okindegi bat sortzia, behaien artien. Eta, bueno, gu bigarren belaunaldia gara. Hemen bat ezpat guk oso argi daukuguna da, saltzen duen dana geuk egindako izan behar duela. Ezpade egiten, ez dugu saltzen. Gure produktu arrakastetxoenak eixen badie, ogi handixak, ekologikoak eta hola. Da gero, boierilla, eta bat ezpat kolazanak eta napolitana, etxean egin adie, eta gaur oso jente gutxik egiten dute etxean. Denda ezagutu duzu, eta ondore jungoa Zubiako gure obradorea, eta erakutziko izuet nola egiten den karapaixo goxo bat. Oindala urte batzuk hemen egon zinaten betiko karapaixua ezagutzen, arrautzak eta txorixuakin, baina gaur ingo deuna da, oin garai honetan geixo erabiltzen den beste bat, eta egiten da brioche masakin, eta gero gainean jartzen zaizko adornua, umientzako gozokitxo batzuk, txokolatesko arrautzak, eta gero oiuekin lumatxuak, gero txitak, oiotxo bat, eta olako txe gauzak. Bueno, hau da brioche masa bola bat, hau itxeko behar dena da irina, gatza, azukria, legamia, arrautzak eta gurina. Hau ja hemen dauku ja pixka moiduta, arrotuta dago, da oin honi emango diogu forma. Triangulo forma bat urten dezan. Ez deixela ezen biribil-biribila. Kontu likibida hemen ez deixela masa gitxikin gelditu zaitxe, bestela hau gero erretakoan oso lehorra gelditzen da. Esaten da benez, erromatar zazoetik datorren ohitura bada. Baiaraz izen desberdina ditu, baina oso antxinako ohitura bada, da zan opari bat diteze joena, aitzak gero amapuntekuak besotakuei. Garizun bat zazoian iten da, zazoe baten txorixua eta arrautzekin daitxe zan, zai orduan oso presiatutako gauza ziren, baina tenporiakin, poliki junta beste kontuera bat sartzen, da goxua egiten die, eta dekora egiten da, opil hori beste erabatera. Hone bakarrik egiten ditugu enkarga buzko. Behin forma daukugunean, ingo deu labeko bandeja baten ipini, eta eroango arrotzera. Hona etortzen die, behintzet, biro hiru ezagutzen ditut, bere besotakoak kanpoan bizi dienak, baina urtero bihaltze dioenak karapaixo bat. Undio da, ohitura bat jarraitu iten dena. Lehen labetik atera ondoren inbidana da, pixkaten osten utzi zaite. Gero txokolatiak eta dekorazio pixkate jarri behar diogu, eta karo, azpikua oso beroa baldin badago, txokolatia ez da fijatzen. Txokolatia iten da gainen lurtu egin da ez da fijatzen. Bueno, Joseba, hemen dakuzu gizunen egiten nahi garen karapaixo gozoa, nahi duzunean etorri eta jango deu, umiekin da, eta gero etxean golantziak eman, gurasui, bale? Agur.